Jesusen bataioaren ondorengo itxak dira gaur liturgiak hausnartzerako bidatzen gaituztenak. Joan bataiatzaile deunak Jesus espirituz beterik egoanaren aitormena egiten dau, jangoikoaren semea dala aitortzen dau. Eta espirituz beterik dagoan eta jainkoaren semea dan Jesus hori munduko pekatuak kentzera dator. Ez dator soilik hauek parkatzera, baizik eta kentzera, munduarentzako hau krasisko urte berri bat izan daiten. Guk ere bate atzailearen antzean, Jesusi buruzko autormena egin beharra daukagu. Guk ere esan beharra daukagu, Jesus da benetan jaungoikoaren semea, bera da benetan pekatua, gaiztakeria eta gizakia desegiten dagoan guztia, kendu daikeen bakarra. Berak dakarrelako gizakiongana jangoikoaren espiritua. Horregatik bateoa barriztatzea, Jesusen espiritu berberaz jantzia gagozanen kontzientzia hartzea da. Eta ezeronik egiteko bai pagara espiritu erroen eraginez dala aitortzea. Gure bateo eguna beraz jangoikoaren partetik gu aukeratu ginduan eguna ere izan da. Munduaren argi izan gaitesan eta jangoikoaren salbamena munduan zehar zabaldu dagigun. Baina jangoikoak norbait egin behar baterako aukeratzen dagoanean, ez dau bakarrik izten. Laguntza barik izten ez dau. Ere espiritua emoten deutxo, eta hori da lehen esan dugun lez, bateo egunean jangoikoak uri egiten deuskun oparia, bere espiritu berbera. Eta espiritu horrek Jesus bialdu eban lez, ni ere munduko pekatuak kentzera bidaltzen nau. Munduko gorrotoak, injustiziak, haserreak kentzera eta bakea egitera bidaltzen nau. Gu gizakiok gure indarrutzez ezer gutxi gara, baina jangoikoaren indarraz, jangoikoaren espirituaz, argi izateko eta munduko pekatuak kentzeko gaikara. Eskerrik asko baita, elkarte honetako eta telebistatik ikusten ari gaituzten kristau guztiak aukeratzeagatik. Bidali ugari Espiritu Santuaren indarra, nik ere eurak niretzako diren bezala, zure seme Jesu Kristoren argia ematen dien itsas mutil batean bihurtu naiten. Hala bedi.